Iruñerria iraltzen. Gaurkoan, Iruntzen antolakundea aurkezten dizuegu, Iruñerria mailan jardungo duen antolakundea. Azkenengo urteetan gero eta nabariagoa den herri mugimenduaren ahultzeak eta honen perspektiba iraltzailearen faltak elkarri du Iruntzen antolakundearen sorrera. Gure helburu nagusiak bi dira. Lehenik, kapitalismak sortzen dituen kontraesanen kontrako langile klasearen antolakuntza sustatzen. Eta, bigarrenik, langileongan kapitalismak finkatutako bizimodu eta relazioei alternatiba dagoela islatzea. Proiektu konkretuen bitartez etorkizuneko erlazioak gaurtik sortzen hasiz. Apaltasunez eta eguneroko lana oinarri izan da lanean ari gara eta arituko gara, Iruñerria osoko herri mugimenduan. Argi izanik iroltza egin beharko duena langile klaseko gehiengo zabal bat izan beharko dela. Herri mugimenduan zehar antolaturik proiektu politiko zehatz baten inguruan. Mundu berri bat ortzimugan, ekin diezaiogun antolatzeari.